Duela 25 urte, hemen hasi nun nere ibilbidea eta Humanitet enpresako lehenengo ikasle promozio hartan, neu ere baneon. Zenbait balore, zenbait gauza oso garbi nituen, ez? Batetik zeon, proiektu euskaldun baten parte izetin egin nula eta bestalde komunidadeen kontzeptu hori eta ikusi nuna bisita baten hori izan, ez? Hau da, gertutasun hori famili txiki bat bezala. Egia da, azkenien 25 urte pasata gero konturatzen zeala, hor hartutako zenbait gauza, zure ibilbide bizitza profesional hortan hartzen dituzula eta jantzita zaudela neurri baten, ez? Me habían hablado mis padres a través de un amigo de una escuela politécnica que había en Mondragón, que era, bueno, tenía una orientación práctica y que estaba muy bien, que era ingeniería técnica en vez de ingeniería industrial, y al ser una universidad más práctica, pues creo que con mi carácter iba mejor. Entonces, sabiendo eso, pues me vine aquí a Mondragón hace 25 años. Sobre todo los primeros cursos, pues bajamos bastante al taller, teníamos prácticas, veías las máquinas, veías los troqueles, veías los mecanismos, entonces, eso te ayudaba a ver un poco que lo que puedes dibujar en el papel está muy bien, pero que luego las cosas tienen que traducirse en algo real, ¿no? Entonces, yo creo que esa experiencia, que yo creo que en Mondragón está muy bien plasmada, pues la verdad es que a mí el futuro me ayudó bastante en mi carrera profesional. Nik Mondragon Unibertsitatean ikastea erabaki nun, hainbat arrazoiengatik. Lehenengoa gradua berez, ez? Enpresa zientzietako gradu horrek eskaintzen dizu aukera lana behar bada, edo garai hartan hori pentsatzen genuen errezago lortzeko, eta beste bat ere bai da, unibertsitatea bera enpresekin oso harremandua daola. Gogoan dauketen gauza interesgarri bat da, behar bada azken urtean, bekario bezala ibili nintzala lanean, suertatu zen aukera, doktorautza tesia hasteko, eta gainera doktorautza hori, atzerrian egiteko, hori izan nere ilusioa. 4 urte eman nituen, Kanadan, nere tesia idatzi dun, eta esperientzia oso polita eta osoa izan zen niretzat, ez.